Kaixo lagunak, hemen daukazue berriro zuekin. Kasu honetan, ipuma kontatzeko. Badakit ezagutzen duzuela, baina oso polita denez kontatuko dizuet. Izenburua da Grufaloa. Bano aztea. Bazein behin, baso batetan bizi zen ezagutsu bat. Egun ederra egiten zuenez, erabaki zuen joango zela paseotxo bat ematera. Paseotxo emoten zegoela, tipitapa, azeriak ikusi zuen. Eta pentsatu zuen, ezagutxo bat, hemen dago nire gaurko gozaria. Ezagutxaren gana joan, eta zan zion, kaixo ezagutxo, nahi duzu etorri nirekin nire gordelekura zerbait jatera? Eta ezagutxok erantzun zion, ezin dut, gaur Grufaloarekin galietu naiz, bazkaltzeko. Oso ondo. Bai, Grufaloa. Zer da Grufaloa? Grufaloa da izaki bat, letagin luzea dituena, hortzak oso zorrotzak, eta txaparrak ere. Eta non geratu zara? Hemen bertan, harri honen gainean geratu naiz. Eta gaur jango dugu azeri errea. Asko gustatzen zaio Grufalori. Azeri errea entzun zuenean, azeri errea. Orduan, ni banoa hemendik, ospa! Eta da joan zen. Han geratu zen zagutxoa, eta pentsatu zuen, zein oso azeria. Sinestu du Grufaloak existitzen direla. Tipitapa jarraitu zuen basotik, eta zuhaitz baten adarratik, ontz batek ikusi zuen eta pentsatu zuen. Hemen dator zagutxoa. Gaur, gonbidatuko du nirekin zerbait hartzera, eta jango dut. Jaitsi zen zuhaitzetik, eta hitz egiten hasi zen zagutxoarekin. Kaixo zagutxo, nahi duzu nirekin etorri zuhaitz adarrera tea hartzera? Eta zagutxok zen zion, ezin dut, gelditu naiz Grufaloarekin tea hartzeko. Grufaloa? Zer da Grufaloa ba? Grufaloa da, izaki bat, belaunak tximurtuta dituzte, muturraren gainean garatxo bat pozointzua, eta atzapar eta azalak oso indartzuak. Eta non geratu zara? Hemen, errekatxo ondoan. Eta jango dugu gaur, ontz izoskia. Grufaloari asko gustatzen zaio. Hori entzun zuen nien ontzak. Ontz izoskia. Ni bano orduan. Egan egiten, atera zen. Han geratu zen zagutxoa, esan ez berriro. Egira, ontza ere, inosoa da. Sinestu du Grufaloak existitzen direla. Tipitapa jarraitu zuen, eta entzun zuen zarata bat zugea zen. Zugeak ere, zagutxoa ikusi zuenean, pentsatu zuen jatea. Orduan, zagutxoaren gara hurbildu, eta galdetu zion. Kaixo, zagutxo, nahi duzu etorri nire etxera, nirekin bazkaltzera. Eta zagutxok esan zion. Ezin dut, gelditu naiz Grufaloarekin bazkaltzeko. Grufaloarekin? Bai, Grufaloa. Eta zer da Grufaloa? Grufaloa animali bat, izaki bat, dituena begi arantzak, bizkarrean araintz moreak, eta mingaina beltz ateratzen zaiaotik. Eta non gelditu zara? Hementxe, urmael honetan. Eta gainera gaur jango dugu zuge tortilla. Grufaloari asko gustatzen zaio. Hori entzun da, zugeak, esan zuen, zuge tortilla, joan beharrez niemendik. Eta, mugitzen oso azkar, alde egin zuen. Zagutxoa geratu zen pentsatzen, eta esan zuen, begira, zuge ere zein osoa den. Sinestu du Grufaloak existitzen direla. Tipitapa jarraitu zuen basoan aurrean, eta apatean sorpresa. Bere aurrean, izaki handi bat, oso handia, letagin handiekin, hortz zorrotzak, muturaren puntan garatxo pozointzu bat, begilarantzak, atzaparrak eta atzazalak oso indartzuak, belaunak tximurtuak, eta mingaina beltza. Grufalo bat zen. Orduan zagutxoa beldurtu egin zen. Zetengo dut. Kaixo zagutxo, etorri hona, gaur izango zara nire janaria eta. Etorri txikitxo, venga, gozen aizeta. Zagutxoak pentsatu zuen nola defendatu. Kontu zibili nirekin, ni
Oso animali beldurgarria naiz, Hemengo animali guztiak beldur didate eta. Baina zer esaten duzu txikitxo? Oso txikia zara, jango zaitut. Ez, etorri nirekin paseotxo bat ematera, eta ikusiko duzu nola, animali guztiak ikusterakoan, alde egiten duten. Bueno, hori ikusi beharko da. Hala, zoaz aurretik ni atzetik joango naiz eta. Bueno, sekulakoa. Hala, aurre egin zuten basoan, eta zugearekin aurkitu ziren. Kaixo zugea, esan zion Sagutxoak. Eta zugea ikusterakoan Grufaloa, alde izan zuen bezain pronto. Grufaloak hori ikusterakoan, zan zuen, kontxo, zugeak alde egin du, Sagutxo ikusterakoan. Ui, egia bada. Aurrera jarraitu zuten biak, paseotxoarekin. Eta hurrengo animalia izan zen ontza. Sagutxoak ikusi zuenen ontza, kaixo ontza, kaixo. Eta ontzak ikusi zuenen Grufaloa, ziztu bizian, egan egiten, alde egin zuen. Grufaloak hori ikusterakoan, pentsatu zuen, ui, harrigarria, beste animali bat, beldurtuta Sagutxoarekin. Nola da posible? Baina ba, jarraitu zuten, eta hirugarren animaliarekin aurkitu ziren. Kasu honetan, azeria. Sagutxoak agurtu zuen. Kaixo, azeria! Eta azeriak Grufaloa ikusterakoan, alde egin zuen ere korrika. Grufaloak hori ikusterakoan, pentsatu zuen, ai ama, egia izango da beldurgarria dela, txikitxo hau. Saguak esan zion, ikusi duzu? Denak beldurtzen dian irekin. Eta orain bertan, goze naiz. Eta nire gustatzen zait asko, Grufaloa jatea bokadilloan. Grufaloa bokadilloan? Ospa egin beharko dut orduan, ai amatxo? Eta horrela, Grufaloak alde egin zuen korrika bizi batetan ere. Ezen berrira gertu handik uste dut Sagutxoaren gana. Jarraitu zuen Sagutxoak bide-bideitxoa basotik, aurkitu zuen intxaur bat, eta jesarri zen harritxo baten gainean. Hangeratu zen gustora. Eta honekin, erakutsi nahi duzuena da, beti ez duela barrio handien izatea ez indar gehiago izaten duena. Batzuetan edo askotan, hobeto da buru erabiltzea naiz eta txikia izan. Eta horrela gure ipuina amaitu da. Eta zura dela, alegia dela, horrela kontatu didatela. Bueno, espero dut ondo pasatu duzuela, gustoko izan duzuela, eta, hurrengo batera arte. Ja dako gogoa ikusteko elkar, eta, aber laster gertatzen den. Geratu etxean, musu handi bat, guztioi, eta aio ikusi arte. Aio.